Bueno, pues vamos a empezar la jornada que hemos hecho, vamos a presentar hoy sobre la banca pública y bueno, vamos a tener a lo largo de la mañana diferentes ponentes, revisar un poquito el cartel, y luego a la tarde tendremos una mesa con los partidos políticos. Bueno, ahora en la mañana tenemos fundamentalmente 4 personas entendidas en estos temas. Primero va a hablar Adrián Celaya. No veo el cursor. Adrián, orduan, mugitu beharko gara atzea batzuk itzulpena egiteko? Bai. Berak egingo da. Bajando a medida que yo vaya Euskaraz badakizu? Bai, denek dakite bakarrik hori bie. Bueno, bien, bueno, ahí tenemos los que van a ser A. ¿Y por qué no está la hemos resultado? ¿Por qué no sale el este? Okay. ¿Por qué está tu presentación ya y no está la ¿por qué presentación? Horixe ba. Ikusteko gidoia, gaurkoa. ¿Ahora? ¿No está? Luego pasamos la presentación. A ver un momentit, eta eza. Bueno, resueltos los problemas técnicos. Bueno, vamos a ver. Entonces decíamos que la jornada vamos a hablar durante la mañana 4 ponentes que se estaba diciendo. En primer lugar va a hablar Adrián Celaya, que él pertenece a ECAE Center. ECAE Center, como sabéis, es un consulting. Él es muy especialista y trata los temas relacionados con todo lo que ha sido Cuchabán y los conoce profundamente. Además también conoce toda la temática de la banca pública, como luego vamos a ver. Después hablaremos con Antonio Maillo, que vamos a hablar, él es parlamentario en el Parlamento Andaluz. La conversación con Antonio Maillo la realizaremos a través de Skype, espero que todo funcione correctamente y que todo salga bien. Después haremos un pequeño descanso. Y a continuación hablará Rodolfo Rienni, que todavía no sé si acaba de aparecer, lo tenemos ya aquí. Él va a hablar sobre la parte que le toca de Bankia, la parte relacionada con los problemas de Bankia. Él es profesor de Economía de ICADE. Y luego, para terminar la mañana, a las 10:30, va a hablar Íñigo Muerza sobre el proceso en Navarra, de la posibilidad de que se pueda desarrollar una banca pública en Navarra. Luego haremos un pequeño debate, un ratito, y luego haremos un descanso. Y a la tarde, a las 4, será la mesa redonda de partidos. Contamos con, de memoria los cito, pero que tenemos Izquierda Unida, tenemos ECO, que está por aquí, ya lo he visto, tenemos Bildu, tenemos el PP y tenemos Podemos. Todos estos han unido. El PNV y el PSOE les hemos invitado finalmente, pero tienen agendas muy ocupadas y no han podido. Y bueno, y sin más, pues voy a dar paso a la conferencia de Adrián, que como he dicho va a estar fundamentalmente centrada en la posibilidad de que haya una banca pública, incluso bueno, tanto desde el punto de vista económico como legal. Y vamos allá. Sí, entramos por aquí. La tienes, vamos a pantalla completa. Y bien, esto Adrián, recordarte que dispones de 45 minutos en total y que para que luego podamos preguntarte y preguntarte cosas. Adelante. Vale, dale al micro. Bueno, el texto de la presentación está en castellano y como hemos acordado, la exposición la voy a hacer en euskera. Bueno, en principio, oso jalpen teoriko izango da, jabetza publiko eta pribaturi buruzko hausnarketa baterako oinarriak landuz. Abiapuntu moduan, hartuko dugu, beste
eztabaida ideologikoetan ez sartzeko. Abiapuntu moduan hartuko dugu, nahi duzue, gehienetan enpresa publiko eta pribatuaren arteko dialektikan erabiltzen diren kontzeptu edo irizpide batzuk. Normalean, enpresa pribatu eta publikoaren arteko eztabaida hitz egiten danean, medioetan, baita eren esparru akademikoetan, baina batzutan, edo askotan. Baina onartzen da, nolabaiteko konsensu orokor bat printzipioz, konsensu horren arabera, enpresa pribatua eraginkorra, efizienteagoa da, gehienetan, habitualmente. Eraginkorrago hori da. Baina, gura duzue konsensu zientifikoa, ez guztiek konpartituta, baina konsensu zientifikoa apur bat diferentea da, baina apur hori garrantzia handikoa da gure ustez. Konsensu horren oinarria zein da, enpresa pribatua beti ere lehia irekian badago, enpresa publiko baina eraginkorragoa izan hori da. Orduan, bi konzeptu horiek, habitualmente, eta en régimen de competencia abierta, lehia irekian, eta hori da. Konzeptu horiek funtsezkoak dira, nik uste dut, egin nahi dugun hausnarketa hori egiteko. Itzaldi edo, hausnarketa honen abiapuntu moduan planteatu nahi dugu hauze. Enpresa pribatua eta enpresa publikoaren arteko dialektikoa. Gehienetan, enpresa industriarloko, enpresa txiki eta ertainei buruz planteatzen dana, ez da baliogarria sektore finanziero. Indarrean dagoen konsensu hori, konsensu zientifiko hori, aplikatzen badugu sektore finanzieroan oso oinarri diferenten arabera planteatu behar da. Zergatik, batez be, alde batetik, eta oso importantia da, sektore finanziero ez dalako lehia irekian dagoen sektore bat. Hori oso importantia da, jabetzaren inguruko kriterioak aztertzeko orduan. Eta alderantziz oso sektore arautua da, eta interbentzio edo eskuartze publiko handienetarikoa da. 2007an, 2008an krisi finanziero alertu zanean, leku guztietan, hasi zanen entzuten, sektore finanzieroa gehiago arautu behar da. Eta hori esparru diferentetan eta kontzeptu hori berbizia. Gehiago arautu behar da finantza sektorea, eta gertatu dana, finantza krisia lehertzeko orduan gertatu dana, neurri handi batean, esaten da ondino, ziurazki, sektore finanzieroak jarduteko izan duen askatasun handiegiak. Bankoren araupenaren ondorioak, ondorio zuzenak dituzte bankugintzaren jabetza. Esparru diferentetatik. Arlo batetik, arlo publiko eta pribaturen arteko ezberdinketa horretan, hori estiroago aztertuko dugu, baina beste ondorio batzuk. Oso kasu bitxia eta interesgarria da, Estatu Batuetan gertatu zana oin mende bat inguru, oin 100 urte da 50 inguru. Hori ikusteko ze ondoriak dituen araupenak jabetzaren araupenak. Hemen zuen, banku sistema diferenteak Estatu Batuetan ze merkatu kota izan zuten 19. mendearen amaieran, eta 20. mendearen hasieran. 19. mendearen amaieran, banku mutualak eta kooperatiboak merkatuaren gehiengo osoa ziren, baina ehuneko 98 ingurua. Eta banka pribatua, inbersoren banka pribatua ehuneko 10. Baina 20. mendearen hasieran hori hasten da oso bizkor aldatzen, eta 1925an proporzioak alderantzizkoak dira. Banku mutualak eta kooperatiboak ehuneko 98 baino ez dire, eta inbersoren banka pribatuak ehuneko 52. Eta proporzio horiek jundira, nolabait eredu anglosajoiaren arabera,
gero eta gehiago murrizten arlo mutual eta kooperatiboan. Eta orain badakizue, estatu batuetan banku pribatuak gehiengo osoa eta iaia 95%koa edo da. Bueno, zer gertatu zen hemen? Pues, momentu baten eta bestearen artean araupena etorri zen. Orduan, zer gertatu zen hori oso aztertuta dago estatu batuetan, ez da horren beste aztertu Europan ikuspegi historiko horretatik, zeudezki bebai bilbide diferenteak egon direlako herrialde batetik bestera, baina estatu batuetan oso ondo aztertu da araupenak, bankugintzaren araupenak izan zituen ondorioak. Eta bitxia bada ere, bankugintzaren araupenak banku pribatuen aldeko, banku pribatuen aldeko mugimendua izan zen. Mugimendua eta argi eta garbi. Zergatik, araupen horren bitartez, hasi ziren baldintza batzuk sortzen, jartzen, kapitalen inguruan, reserven inguruan, inbertsioak, eta baldintzak eta araupen guzti horien ondorioz, banku mutual eta kooperatiboen artean eta banku pribatuen mutual eta kooperatiboak batetik eta banku pribatuen artean zeuden abantaila kompetitiboak desagertu ziren. Zer gertatzen zen 19. mendearen amaieran, banku pribatuak askoz arrisku handiagokoak ziren eta banku mutualak eta kooperatibok askoz ziurragoak. Jendeak eta batez be familiak eta enpresa txikiek ikusten zuten askoz ziurragoak zirela porrota arriskuengatik eta askoz ziurragoak zirela banku mutualak eta kooperatiboak eta joera oso nabaria zegoen horrelako banku motaetan gordailuak jartzeko. Araupenaren ondorioz, abantaila kompetitibo hori murrizten hasten da eta praktikan, teorian, banku pribatuen aurkako araupena zala, araupen horren ondorioak izan ziren sistema moduan banku pribatuen aldeko mugimendua. Hori ikusteko, araupenak zemotako ondorio diferenteak ditzakeen jabetza. Horrezatik, kontuz bidea bihar gara zer esaten dugun eta zer esan nahi dugun araupen gehiago esaten dugun. Gure ustez, gakoa, finantza sisteman ez da horren beste gehiago arautzea, baizik eta hobeto arautzea. Igual arau batzuk falta ziren, beste batzuk soberan zeuden, eta beste batzuk igual mantendu edo hobetu da. Zein da hemen arazoa? Gure ustez interesen kontua da honen atzian dagoela. Arauen atzetik, interes diferenteak egon daitezke, batez be sektore finanzieroaren kasuan, ikusita, eta gero komentatuko dugu sektore finanziero duen indar politikoa, eta horren ondorioz gakoa gure ustez da, ez da horren beste gehiago gutxiago arautzea, baizik eta ziurtatzea arauak egiten direla interes orokorraren arabera, eta ez interes partikularren arabera. Finantza sektorea, banku sektorea ez da bakarrik oso araututa dagoen sektore bat, oso intervenitu da, oso intervenitu. Araudietatik aparte, eskuartze publikoa oso handia da, modu diferentetan. Araupenaren aldetik, gauza jarrina da, ez da? Kapitalaren kopurua, ondarea, gordailoen interesak araututa dagoz, kapital inbertsioak, inbertsioen kalifikazio diferenteak, dotazioak, jarduera iguz egon behar diren informazioa, banku bat berri bat sortzeko jartzen diren baldintzak, eta horreta. Eskuartzearen aldetik, dakogu alde batetik araupena, hori komentatu dugu, baina banku guztiek, banku handiek batez be, finanziazio privilegiatu bat, banku zentralen bitartezko finanziazio privilegiatu bat, politika monetaria azken finean hola bideratzen dalako, interes tasak zehazteko orduan, erreskateak, eskuartze oso nabaria, gestioaren interbentzioa batzutan, eta bankuak desegiteko, bankuen resoluziorako indarrean jartzen diren tresnario, eta beste batzuk, baina bueno. Hau da,
sektore hau oso zaila da ulertzea, beraz, zer dan bankugintza oso zaila da ulertzea, eskuartze publikoa ez badugu kontutan hartzen. Eta sektore bera den moduan, zer dan oso zaila da ulertzea. Adibidez, sektoreari eta azterketa teorikoetan oso gauza argia da, oinarritzen da, prinsipioz oso ezberdinak diren jardueren integrazioa. Aldetetik dago aurrezkiaren funtzioa, aurrezkia eta gordailoen funtzioa. Baina aurrezkia eta gordailoen funtzioa teorian jarduera berezia, jarduera diferente bat izan daiteke. Hau da, jendeak gordailoak dauzkonean, ez dauko helburu moduan gordailoik inbertitu eta rentabilidad zera. Jendeak nahi dagoena da, gordailo leku bat ziur baten euki. Orduan teorian, eta hori batzuetan historian gertatu da, egonek jarduera bat bakarrik horretarako. Orduan, gordailoak ordetzen dire, kontu korronteak eta administratzeko jarduera, eta baina fondo horiek gordetzen dire, eta besterik ez dira inbertitzen. Hori igual, izango zen, egoera arautu bako, egoera baten, modu oso naturalean agertuko lirateke erakunde mota batzuk. Funtzio horrekin, baina gertatzen da, ez kasu honetan, gure sisteman hori lotuta dago bankugintzarekin. Eta gordailoak derrigorrez arriskoan jartzen dire. Jartzen dire, lotzen direlako beste jarduera batzukin. Hau da, epeko inbertsioekin, kredituarekin, baina baita ere, praktikan, inbertsio espekulatiboarekin. Beti ez, segun zenbotako arauak dauden, baina praktikan lotu dire, azken hamarkadetan oso modu nabarien gertatuan moduna, inbertsio espekulatiboekin. Orduan, gordailoak jartzen dire, finantza-erakunde baten, eta finantza-erakunde horiek askotan, erabiltzen neuz gordailo horiek, inbertitzeko, espekulaziorako, eta hori lotzen da kredito publikoarekin. Hau da, politika monetarioaren bitartez zabalpen, edapen monetarioa, prinsipioz ekonomiara joan behar duena, bankoen bitartez. Teorian izan nahi holan, abala beste modu batez, baina hori bai, banku sistemaren bitartez bideratzen da. Politika monetaria, garantia publika, hori jardura diferenteak gagoz, horiekanak lotu direla banku sistema. Jardura guzti horiek, teorian, arautu gabeko sistema finanziero baten, teoria posible izango ditzake jardura guzti horiek ezberdintzea. Eta jardura mota diferenteak, erakunde diferente bitartez bideratzea. Baina hori ez da gertatu. Eta batez behin ez da gertatu, banko horiek duten botere politikoaren ondorioz, baliabide guztiak erakartzen dituzten. Banka hondiak deko botere politiko erakarriak, eta horren ondorioz, gertatzen da, apurka-apurka, gordailoak niretzat. Epe luzeko aurrezkiak, ni gestionatzen ditu. Bankuen errezkateen bitartez bizatzen dire fondoak, niretzat. Politika monetarioaren edapen monetarioa, niretzat. Inbertsio espekulatiboa, nik egiten dut. Orduan, azkenean, lortzen dabe, modu baten edo bestean, behar diren arauak martxan jartzea, ziurtatzeko interesatzen zaizkien rekurso guztiak eurek gestionatzen dituzten. Beraz, arau eta eskuartze publiko guzti hauen ondorioz, ikusten duguna oso merkatu distorsionatu baten. Merkatu distorsionatu esan gora dut, ikuspegi, merkatu librearen azterketaren ikuspegitik. Baina ez dugu aztu behar, merkatu librearen konzeptzio hori da, hain zuzen, jabetza publikoa justifikatzen duena. Jabetza pribatoa merkatu justifikatzen duena. Distorsio horren atzian, batez be, zer dago, esan duguna. Alde batetik konzentrazioa, banko handien eskuetan, dagoen konzentrazioa, eta bestaletik banko handien duten pisu politikoa. Eta horren bitartez, arlo publikoa hartzen diren neurriak ez dira hartzen interes orokorraren arabera, baizik eta gehiago askotan, eta igual gehienetan interes partikularren arabera. Banku, hain zuzen, banko handi horien interesen arabera. Eta tresna moduan, araupen eta eskuartze publikoa. Hor guztiaren ondorioz, zer gertatzen da. Etekinak.
gaindikinak eta efizientzia soziala, gizarte efizientziaren arteko lotura, enpresa txikietan edo lehia irekian dauden enpresa txikietan askotan gertatzen da. Horregatik enpresa txikiak dira normalean efizienteak, txiki pribatu dira efizienteak, zergatik enpresa txiki horien etekinak eta interes soziala oso lotuta daudela. Hori da, jabetza pribatua justifikatzen duen. Enpresaik ez dabe lan egiten, enpresa pribatuk ez dabe lan egiten interes sozialaren arabera, egiten dabe lan etekinen arabera. Beti benefizioaren atzetik lan egiten dabe. Hori da enpresa pribatuaren logika. Baina etekin horiek lotura bat badoki interes sozialarekin, orduan gauzak ondo doiaz. Baina etekin horiek ez badakoz lotuta interes sozialarekin, orduan jabetza pribatuaren oinarriak desagertzen dira. Jabetzaren pribatuaren justifikazioa. Eta hori da, hain zuzen, sektore finanziero oso modu argian gertatzen da. Esan dut, ez da? Etekina eta efizientzia sozialaren arteko lotura hori gertatzen bada, orduan jabetza pribatua justifikazio bateko, lotura hori ez bada gertatzen, orduan ez. Eta zer gertatzen da finantza sektorean, eta hori azken hamarkadetan oso modu argian ikusi da eta aztertuta dago behin eta berriz hainbat lekutan. Sektore horretan, etekina oso lotuta dago espekulazioarekin eta gehiegizko arriskoarekin. Behin askotan, gero eta arrisko handiagoak hartzea, hobe da etekinentzat, nahiz eta gero ondorio sozialak eta ondorio ekonomikoak gizarte osoarentzat oso kaltegarriak. Horrekin lotuta askotan esaten dena bai, sektore honetan zer gertatzen da, etekin pribatuak eta galera publikoak egiten dire. Nik uste hori ez da bat ere demagogiko, eta benetan behin eta berriz gertatu dela eta jarraitzen dela gertatzen. Horri logika deko egitura edo jabetza publikoaren barne, baina ez deko inolako logikari jabetza pribatuaren barne. Eta bankuek banku handia jarraitzen da defenditzen hori da egin behar bada, baina ez da esaten, hori da egin behar dela banku gintza mantentzeko, baina gainera zalantzetan jarri barik jabetza pribatua, gauza bat bestearekin egon beharko litzake lotuta. Eta hori bai, hau importantea da, erreskate uholde bakoitzarekin edo edapen monetario bakoitzarekin arazoa gero eta handiagoa bihurtzen da. Oda, zergatik, bankuek ikusten dabe, arazoak badituzte, etorriko da baten bat laguntzen. Orduan zer egin behar da, oso logikoki, alik eta arrisko handiak hartu. Etekinak lortu, jakinda, arazoak gaztotan nien, etorriko da baten bat laguntzen. Gero eta reskate gehiago, gero eta arrisko gehiago hartu. Ez badak, reskate horiekin lotzen, arazoari epe luzeko irten bideak. Teorian, hor sortzen diren distorsioak beste sektore batzutan, konpontzen ahalegintzen gara, araupenaren bitartez. Sektore honetan, edo oligopolio bat dago, edo arazo operatibo sortzen dire, eta arauak jartzen dire martzan, arazo hori konpontzeko. Baina hori ez da funtzionatzen sektore finanzieroen, hain zuzen, esan dagoenetik. Banko handiek duten botere politikoagatik. Horren ondorioz, martzan jartzen diren arauak, ez da behar lortzen arazoa konpontzen, baizik eta alderantziz askotan arazo horiek handiagotzen dituzte. Beraz, honen ondorioz esan dugu, banku pribatu handiak, tensio handia dute, gero eta etekin handiagoak lortzen, eta hori enpresa pribatu guztietan gertatzen da moduan, baina etekin horiek ez dago lotuta efizientzia sozialekin, gizarte efizientziarekin, eta askotan alderantziz. Bestaletik badakigu jabetza publikoak, arazo kontzeptual batzuk dituen. Ustelkeri arriskuak, helburu politikoen interferentzia, edo gestioan tentsio faltagatik. Horren ondorioz, eta esan dugun kokapen politikoagatik, gehienetan jabetza pribatu eta publikoaren artean ez da
bideratzen aukera efizientzien arabera, benetako efizientzien arabera, baizik eta kontestu ideologiko politikoen arabera. Horrekin lotutan, igual merezi dago aipatzea Espainiako aurrezki-kutxekin gertatu den. Oso gai interesgarria eta hurbila da. Sakon sartu barik, baina printzipioz komentatu duguna, jabetza pribatu eta publikoaren guran komentatu duguna, kontuan hartuta, ematen dago Espainiako aurrezki-kutxekin gertatu dena beste bidetik daia. Komunikabidean arabera, batez be, eritzi publikoan bebai hau gauzatu da, baina jatorrien dago komunikabideetan. Komunikabidean arabera, Espainiako aurrezki-kutxak digitalatu dire, deuseztu dire, desagertu dire, ustelkeria eta gestio txarrak. Hori da, iritzi publikoan azkenean geratu da. Egia da, hori gauza nabaria da, ez bakarrik aurrezki-kutxetan. Hori ez dugu esan, baina importante da, beha punto moduan kontratzea, Espainiako aurrezki-kutxen kasua, salbo Espainia bat dala. Hemen gertatu dena, Espainia gertatu dena, ez dala Europan gertatzen ari den aurrezki-kutxen. Alderantziz, krisiaren ondorioz, aurrezki-kutxen figura igual berrindartu da, batez ere ikusita aurrezko eta askoz arazo handiagoak zituztela edo eukide bezala banku pribatu. Hainbeste, Europako hainbeste herritan. Baina, Espainiako aurrezki-kutxen kasuan. Egia da, jakina, ustelkeria eta gestio txarra egon dela, baina beste kontua da, zein punturaino hori izan da aurrezki-kutxa desagertzearen edo arazo guztien arazoia. Ikuspegi historikoa kontutan hartu behar da. Hori ez da esaten, baina bitzia da teorien. 10 urteko gestio txarra edo ustelkeri kasuengatik, 100 urteko eredu efizientia jartzean, zalantzetan jartzea, gauza berezia da, edo bitzia. Bestaletik, agertu diren ustelkeri kasuak, egon dira, jakina, baina ustelkeri horien ondorio ekonomikoak ez doke inolako harremanik kutxen egoera finanzieroekin. Salagarriak dire, kasu guzti horiek, jakina, baina numerotara eroan eskero, hori ez da izan aurrezki-kutxen arazoen jatorria, argitara. Beraz, gai diferentiak. Baina hori bai, gertatu leke, beste motako gauz arrazoa egotea, adiez gestio txarrarekin lotuta, eta igual hori jabetza publikoa edo eskuartze publikoarekin lotuta egotia. Logikoena izango zan, arrazoiek aztertzea, eta aztertzea zein punturaino ziren gertatu dana kutxen ereduaren ondorioak izan diren, edo kutxen merkatu kokapenaren ondorioz. Kutxak oso kokatuta zeuden ekonomia domestikoa da, familien merkatuan eta etxe bizitzen merkatuan, sektore horretan krisi bat gertatzen da, eta erakunde finanzieroak gero eta posizio handiago eukita sektore horietan, gero eta arazoa gehiago izan, jabetza bat edo besterak izan da. Igual hori teoria mailan bentsat, hori izan daike azalpen bat. Baina batez be, hori dan aztertzeko zergatik ez da egon, inorrez da hartutatu hori aztertzen. Ez aurrezki, ez Espainiako bankuan, ez gobernuan, ez aurrezki kutxek berekin, hori beste arrazoi bat egon golitzak horren atzean, ez dira hartu azterketa sistematiko bat egiten, zer gertatzen ari den aurrezki kutxetan, eta horren arabera, gertatzen ari den arrazoia jabetza den, jabetza mota ala beste arrazoi bat den. Inorrez da arduratu hori aztertzen. Zergatik? Eta alderantziz, hasira mezu mediatikoak botatzen eta mezu politikoak, etengabe, eta mezu politikoaren arabera aurrezki kutxen eredua zalantzetan jarri behar da, eta puntu. Hola egin da, praktika. Berez nahiko susmagarria da. Guk susmatzen dugu horren atzian borondate politikoa egon da, argita gara. Azterketa hori zehatz hori egin bari dago, baina borondate politikoaren kontu bat egon da. Eta oso beste referente batzuk egon daitezke.